Diputado Nagusia jauna, Eusko Ikaskuntzako lehendakari jauna, hizlari agurgarriak, parte hartzaile guztioik, herritarrok, lagunok, ongi etorri eta egunon. Bienvenidos a todos los que venís de diferentes lugares del país. Bienvenidos, amigos asturianos, and welcome Mr. Schulz and Mrs. O'Connor. Ore handi da guretzat zuek guztio gure artean eduki. Ore handi bat duela hilabete asko, amets batekin hasi zen kongresu hau, orain inauguratzen aritzea. Izan dira bide berak, ez da dana erreza izan, eta ez ditugu haize guztiak alde eduki, baina azkenean antolatu den egitarauak eta eliza hau horrela beteta ikustea, erakusten du merezi izan duela. Beharrezkoa dela herri txikiok gure etorkizunari buruz elkarrekin hausnartzea eta kongreso hau horretarako bitarteko egokia dela. Utzi dozue mesedez labur-labur Zerain Lab zer den azaltzea. Banatu zaizkizuen karpetan ere jaso duzue informazio gehiago. Duela bi urte Zeraingo udalerrian 400 urte urrena arira gure arteko elkarrizketa eta eztabaidetan epertain eta luzeko etorkizunea begira jarri ginen. Azken hamarkadetako bideari errepaso egin genion eta ikusi genuen gure geroa lantzeko beharrezkoa genuela, gogoeta gehiago egitea, berrikuntza prozesuak abian jartzea eta etengabe esperimentatuz etorkizun hobea eraikitzea. Ez ginen utzetik hasi, Zerainen azken hamarkadetan garatutako herri proiektua, auzolanaren kultura, komunitate ulertzeko modua eta herrigintza eredu hartu genituen oinarrian. Eta horren gainean, etorkizuneko eredua sustatzeko zer egin genezakeen galdetu genuen. Hortuk sortu zen Zerain Lab, herri txiki bat proiektu berriak esperimentatzeko, laborategi soziala bihurtzeko idearekin. Hiru arlo nagusi ditugu lanerako, herri antolakuntza, ekonomia eta ingurumenarekin harremana. Herri antolakuntzan biztan da azken urteetan gorabeherak izan ditugula herrian, baina gorabeherak puntualez haratago. Herri txikitako herri bizitzari eta egoerari lotutako gobernantza sistema berriak lantzen da gure burua, helburua. Ekonomia arloan, uste dugu eredo ekonomiko berritzailea lehen sektorean, bigarrenean naiz zerbitzuetan, herri txikietan ere landu behar ditugula. Herriak ez daiten zen loleku edo etzemultzo utzik izan, baizik eta jarduera ekonomikoari lotutako gune bizia. Eta hirugarrenik, gure ingurune naturalekin dugun harremanaz, ere zer hobetu badugula uste dugu. Energia arloan, baso eta mendien kudeaketan, mugikortasunaren eta barretan. Beti ere, harremana ahalik eta jasangarriena izan dadin. Azken batean, Zerain Lab gizarte berrikuntza herri txikitan bultzatu eta esperimentatu nahi duen egitasmoa da. Voluntarioaren auzolaneko denbora eta baliabidez elikatzen dena eta elkarlanerakin etorkizun hobea landu nahi duena. Egia esan, gure asmoa nagusia ez da gure bestei erakustea, baizik eta besteengandik ikasiz, eta elkarrekin herri txikien etorkizuna sustatzea. Gizarte zibileko eta bokazio publikoko elkartea gara. Herri honetan, azken 40 urtetan jorratu den bidearin, oinerdeko auzolanaren kulturaren seme eta alaba, baina hortik aurrera Zerain Lab batzuk egotzi nahi dizkieten bestelako asmo eta aspirazio politikoekin zerikusi gutxi dugu. Gu elkarte txikia gara, idea eta amets handiak ditugu, baina baliabide mugatuak horregatik ezinbesteetan elkarlanaren auzoaren beharra dugu. Baina elkarlanaren gure apustua ez da beharrak sortutako bakarrik, baizik eta gure bokazioz bultzatua. Benetan sinisten dugu elkarlanetik askoz gehiago ikasten dela eta berazten dela. Eta txikiak garenok, herri txikiok bereziki elkarrekin aritzeko beharra dugula. Lido horretan, kongresu hau ere elkarlanaren fruitua da.
gaur hemen egon gaitezen herri erakunde, enpresa, elkarte, profesional, norbanako eta herritarrasko eta askoren elkarlana beharrezkoa izan da. Eta beraz, gure partetik horiei guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu. Eskerrak eman nahi dizkiegu bereziki Euskara ikaskuntzari. Proiektu hau aurrera ateratzeko egindako lan profesionala bikain guztiagatik. Gauzak hainbeste errazteagatik, gugan izandako konfidantzagatik eta bidean sortutako arazoa gainetik garrantzitsuenaren alde aurrera jotzeagatik. Eskerrak eman nahi dioz dizkiogu nola ez Gipuzkoako Foru Aldundiari, Kongresuaren babesle nagusi izateagatik eta diputatu nagusiari gaur ere gure artean egoteagatik. Eskertzen atala ezin daiteke utzi Eusko Ikaskuntzako lan taldeari, Kongreso Batzorde Zientifikoari, Eusko Jaurlaritzari, Nafarrako Gobernuari eta Xiberuko Lurralde Elkargoari eskerrak eman gabe. Eta hoiekin batea laguntzaile eta babesle ditugun enpresa ingurukoak, naiz urrutiagoak, herriko ekoizle eta negozio guztiei, eskerrik asko. Eta tokiko mi, kongresu honen ikus entzuteko komunikazio guztia ahal bidetzeagatik. Guztioi mila esker. Eta bereziki, aipatu nahi ditugu logorik ez duten persona horiek guztiai, gure eskaera bakoitzari gogo honez erantzuten dietenak, islariak, moderatzaileak, bestelako eragileak, eta hau guztiak antolatzen buru belarri dabiltzan herritar hoiei denak. Auzolanari buruz hitz egiten aritu ordez, aukera dagoen bakoitzan praktikarekin erakusten duzuenok eskerrik asko. Zuei guztio esker da posible kongreso hau egitea. Astean zehar izan ditugu hainbat ekitaldi girotzeko eta kongresua atzo hasi genuen Euskal Herriko lau erakunde publikotako ordezkariekin. Herri txikien ikuspegi instituzionala jaso genuen atzo. Gaur egun guztian zehar herri txikien etorkizuna begirada ezberdinekin aztertuko dugu. Goizaren lehen partea komunitateari buruzko gogoeta kontzeptualki hasiko gara. Ondoren, bigarren moduloan, lana garapenearen erronkak ikuspegi ezberdinetatik aztertuko ditugu. Goiz amaitzeko, Suitzako eta Irlandako esperientzi interesgarria jasoko ditugu. Eta arratsaldean, modulo praktikoan, Euskal Herriko guztiko eta Asturiasko kasu eta esperientziekin beteko dugu. Elkarrekin ikasiko dugu, elkarrekin partekatuko dugu. Eta gaurko egun, betearen ondoren, bihar goizean taldeka protagonista herri txikietako jendea eginik etorkizuneako erronkak, elkarlanerako aukerak eta abar landuko ditugu. Eta astea ondo amaitzeko, nola ez, festa giroan egingo dugu. Herri Baskaria, bertso, herrikirolak, erromeriak. Bueno, egitarau hau bete-betea dugu, eta bueno, gehiago ez den luzatuko nahi, ez den luzatu nahi, baina ez nuke amaitu nahi azken hitza batzuk egin gabe. Kongresu honetan herritar batzuk falta dira. Ez da zerain ere herri txiki inferno handi izatetik guztik libratzen. Guztiok ditugu arazoak eta goraberak. Pertsonen eta komunitateen arteko erlazioetan normala omen da, baina gure elkarbizitzarako arazoak ezin dira ez aitzakia eta ez mugak izan, etorkizunea ez begiratzeko. Elkarlana eta bultzatzeko eta arazo puntuala eta koiunturaletik haratago. Herrigintza gure herriaren, gure herri txikien eta etorkizuneko Euskal Herriaren alde lan ez egiteko. Hori da kongresu honen helburua eta jorra dezagu bide hori elkarrekin. Bihurtu dezagun herri txiki inferno handi esamoldea, herri txiki bizi handi, bizirik dauden herriek bakarrik dutelako etorkizuna. Mila esker den hori, mila esker Markel Olano, mila esker Iñaki Dorronsoro. Ben.
Orain Iñaki Dorronsoro Eusko Ikaskuntzako lehendakaria hartuko dugu hitza. Bueno, egunon denoi, ongi etorriak, diputatu nagusia, hainbat okitatik etorrita den guztioi, goierritar bezerra ongi etorriak, esan nahi dizuet. Bost minutu esan ditarratek, orduan laburtuko dut aldun gehiena. Lehenengo, hasiko nahi zesaten Eusko Ikaskuntza, asko dakizuten bezala, ia oindaleun urte Euskal Herrian, Nafarroko, bati bat Nafarroko, garai hartako kultura eta intelektual batzuek bultzatutako instituzio badela, gero lau diputazioek sustatu zuten, eta gaur egun oraindik Nafarroko gobernua eta hiru diputazioak Eusko Ikaskuntzako kontseilu erretoreko kidea dira, sustatzaile historikoak bezala. Orain dela egun urte, garai hartako egoeran Euskal Herriko gabezi kultural, ekonomiko, edukat hezkuntza munduko gabezi hori perspektiba akademiko intelektual batetik erantzunak emateko sortu zen Eusko Ikaskuntza. Euskal Herri osoaren ikuspuntu batetik eta bazkide zabal baten oinarritutako erakunde zibil bat bezala. Gaur hortan jarraitzen dugu eta 2015ean mahai gainean jarri genuen, nik uste dut historian zehar lehendabizikoz galdera bat, gure bazkideei eta baita gure gazkideek etziren beste hainbat persona referentzial batzuei. Eta gaurko egunean Euskal Herrian ditugun erronka edo problematika transversal nagusia zeintzu dira. Eta ariketa horren ondorio bezala, bost eremu nagusi definitu genituen, eta eremu horietan ari gera momentu honetan lanean. Bost horie dira, hasteko euskararen etorkizuna, bigarren herri honen egiturak eta soziopolitikoa, hirugarren gure kultura eta identitateak, eta kultura eta identitatearen aldaketaren azterketa bat, laugarren gure eredu sozioekonomikoa eta enpresa ereduak, eta bosgarren, etorkizunari begira, iriki dugun hausnarketa bat, eta Euskal Herria gerora begira zer. Gure etorkizuna Euskal Herri bezala nola irudikatzen dugun, edo nola irudikatu nahi dugun horren inguruan hausnarketak eta lanak. Zerain lab, urbildu zitzaigunean, eta planteatu zigunen kongresu honen gaia, noski oso pozik hartu genuen, zeatik zuzen kokatzen da, gure eredu sozioekonomikoen arlo horretan, eta baita, hor galdera dagoen planteatu da bezala, baita Euskal Herria etorkizunean nola irudikatzen dugun. Eta buru belarri murgildu ginen proiektu honetan, eta nik esango nuke, eredu sozioekonomikoaren ikuspuntutik, garapen espaziala, dituko nioke, historian zehar eta teoria nagusiek beti aztertu dute ikuspuntu ekonomiko batetik. Erkidegoan bertan, aspaldi praxian jarri genduen politika publikoak abian jartzerakoan, gaur egun munduan den teoria dominantea, eta da klusterizazioa eta lurraldeen kompetitibitatearen inguruan dagoen teoria potentea. Hori gaur egunean World Economic Forumeke bere munduko sailkapenak egiten ditunean, teoria horren arabera antolatuta dago, baina enfoke ekonomiko batetik. Gero, etorri dira beste eredu batzuek, adibidez, orain dela hilabete batzu Donostian antolatu genuen, hiri kreatiboen inguruan mintegi bat, eta teoria hori orain dela 10-15 urte sortutakoa da, eta Richard Florida eta holako autore batzuek jarri zuten modan planteamendu hori, berria da, baino bai
batek eta bai bestek bere barnean batzuetan esplizitoki eta beste batzuetan implizitoki txikia enpresa munduan, lurralde munduan, txikia di etorkizunik ez diot ikusten. Beraien apustu guztia teorikoa beintza da ahondia eta ahonditasunaren inguruan. Eta bitartean Euskal Herrian bere osotasunean Euskal Herri bezala txikia gera, niminoa gera, Euskal Herrian dauzkagun enpresak txikia dira, eta perspektiba espazial batetik gure herriak txikia dira. Eta paradigma haundikeria batekoan atzetik ibiltzen gara askoetan. Orduan oso importantea iruditu zitzaigun hemen planteatzen eztabaida hori. Azterketa bat eta txikia geroaren begira, geroa begira zer. Nik uste dut hori, debate hori, ez bakarrik herrien ikuspuntutik planteatu garreko debate baderik, hausnarketa denik, baizik eta Euskal Herri oso bezera eta enpresa munduan eta herrien inguruan planteatuko gaurko hausnarketa potente badela. Orduan oso pozik hartu benduen, eta genea zerailaben planteamentu horrek baita, eta gero bideratu duguna da, Eusko Ikaskuntzaren beste beste bere ereduaren abian jartzeko praxi oso koherente bat. Eusko Ikaskuntza bera, instituzio bezala, oso txikia gera. Guk 2200 bazkide dauzkagu momentu honetan, eta gure lantaldea 17 pertsona dira. Eta gure kontzeptzioa da, Euskal Herrian instituzio referentzial bat izatea, baino nodo funtzio bat eginez. Tokian tokiko erakundeekin elkarlanean gure proiektuak eta gure lanak aurrera eramanez. Ekonomia arloan, txikiaren inguruan hausnarketa egin zuen ekonomilari ospetsu bat, bakarretako bat, eta asko ezagutuko duzue, orain dela hamarkada batzuk izan zen Alemaniako ekonomilaria Schumacher jauna, bere pensamentu guztiaren esloganak ditu zaigo, txikia polita da. Baina Schumacherren txikia polita den eslogan horren azpitik, beste kontzeptu bat nahi nuke hemen bizka bat zuen aurrean jarri. Beretzako txikia polita da, txikiak, komunitate txikietan, enpresa txikietan, harreman personalak askoz ere erosoagoak eta erosoagoak izanez askoz ere indartsoagoak izaten direlako. Eta hortik abiatuta, txikiaren garapena beste ardaz nagusia da elkarlanean lan egiteko planteamentua. Orduan, Eusko Ikaskuntzaren txikia izanik, haundiak izan nahi dugu, baina beste txiki batzuekin elkarlanean aurrera eginez. Orduan, hemen gaur egunean, hasiera eman behar diogun kongresuni, Eusko Ikaskuntzaren ikuspuntutik, bai gaiaren ikuspuntutik, eta baita, kongresu antolatzearen ikuspuntutik, guretzako ore bat izan da, esperientzia positibo bat izan da, eta espero dut, hemendik ateratzen denean konklusioak, ekarpen potenteak izango direla, bai, herri txikien kudeaketan eta herri txikietan biziten zareten horretan, baita Euskal Herri osoaren ikuspuntutik pixka bat, hausnarketa bezala, txikiak garrantzia duela, eta gainera txikiak izan garen ezkero garrantzia izan beharko dukela. Orduan, besterik gabe, bukatzeko, eskerrak emanen izue zerainlabeko hor lanean ibilizareten jende multzoa, bolondrez estilokoa, hori ere balio bat, auzolan estiloan, hori ere balio ikeragarri bat, Eusko Ikaskuntzan ere hortan gaude antolatuta. Bost ere mugietan, momentu enten, ia 300 persona dauzkagu murgilduta, bolondren eskemakin proiektu erek aurrera eramaten. Gipuzkoako diputatu nagusia, berriz ere, bati bat zure apoia eta zure presentzia hemen izateagatik. Nik hemen nahi nuke puntu bat, urrengoan gustatuko litzake baita, hemen mailean zerengo alkatea, edo alkatesa egotea, eta berari ere eskerrak ematea. Zeraingo alkatea hemen ez egoteak niretzako eta Eusko Ikaskuntzan galdera batzuk eragin dizkigu, adierazten diko zerbait elkarlan
filosofiaren inguruan zerbait hobetu beharra badaukagula, eta niri gustatu zaigu urrengoan alkatea o alkatesa egotea, eta noski eskerrak etorritaten guzti hori asko eta asko urrutitik eta bereziki ia nere herri txikiak diren Izabako alkateianari eta Erronkariko alkateianari. Itza eskerrik asko. Eskerrik asko Dornosoro jauna zure hitzagatik eta orain emango dugu hitza diputatu nagusia Markel Olanori. Mesedez. Bai, eskerrik asko egun on guztioi. Iñaki Goierritar bezala ongi etorri egin dizu eta ni besaindarra izan da, nik ere Goierritar bezala ongi etorri emango dizuet. Lehenik eta behin eskerrik asko Zerain Labi eta Eusko Ikaskuntzari gonbidapena luzatu zidatelako. Eta ongi etorria emana dizuet Gipuzkoatik etorri zareten herri txikitako ordezkariak, baina baita ere Araba, Bizkaia, Nafarroa, Baxe Nafarroa, Xiberua eta Lapurdiko, Euskal Herriko herri txikitako ordezkariak. Luego también quisiera daros también la bienvenida a los que habéis venido de Asturias y de otros lugares del Estado español. And welcome Mr. Schulz and Ms. O'Connor. I'm sure that we have a lot to learn from Ireland and Switzerland about rural development policies. I hope that you will also enjoy your visit to the Basque Country. Eta besterik gabe, bueno, nik egin nahi nuke Gipuzkoaren inguruko hausnarketa bat, nola planteatzen dugun herri txikien inguruko irakurketa gure lurraldean. Esan beharra daukagu, Gipuzkoan dauzkagula 48 herri 2005 biztanle azpikoa direnak, kontu naukita 88 herri dauzkagula Gipuzkoan, eta laster eukiko dugula ba Ezkio itsasoaren banaketan ondoren 89. Beraz, erdia baino gehiago, ditugu 48 2005 biztanle azpikoak. Horiek egia da, populazioaren 5% inguru direla, eta hori herri txikientzako arazoa da. Arazoa da, hain zuzen ere, pisu demografiko txiki horrek gero ekartze dituelako ahuldade politikoak baita ere. Baina edozen kasutan, esan beharra daukagu lurraldearen Gipuzkoan, lurraldearen 60% baino gehiago kudeatzen dutela eta kudeatzen duzuela herri txikiok. Eta beraz, nik esango nuke lurralde ikuspeditik eta lurralde orekaren ikuspeditik herri txikien garrantzia izugarria handia dela gure lurraldean, gure Gipuzkoan, eta ikusita gainera nola daukagun ohore moduan edo arrotasun puntu batekin Gipuzkoa lurralde orekatua dela. Eta beraz, Gipuzkoako bailarak, eskualdeak, osatzen dutela lurralde orekatu bat, egia da Gipuzkoa txikia dela, baina bailara guztie daukate bere indarra, bere indar ekonomikoa eta bere indar soziala. Eta bailara horietako bakoitzean, herri txikiek daukate izugarrizko garrantzia. Bai, gure nortasunaren, gure identitatearen ikuspegitik, Gipuzkoar bezala, pena izugarria izango litzateke, herri txikiek euren pisua, euren biztanleria galtzen joan eta hiltzen joatea, eta horrekin galduko genduke Gipuzkoaren nortasunaren parte oso importante bat. Eta gero baita ere, euskararen berreskuratze prozesuaren, normalizazio prozesuaren ikuspegitik, herri txikiek zarete neurri handi batean gu daukagun arnazgunerik importanteena. Soziolinguistak esate dutena da, gure hizkuntzaren berreskurapen prozesu horretan arnazguneek izugarrizko papera daukatela, eta herri txikiek beraz izugarrizko importantzia daukazue. Guk ikusita, lehenago esan dudan bezala, 2005 biztanle azpitik hainbeste herri dauzkagula, 48 herri dauzkagula lurraldean, programa jarri dugu legealdi honetan, izena duena Landa Gipuzkoa Plus. Eta programa horrekin nahi genuke, herri txiki eta herri handien arteko eten hori sortu daitekena, eta batik bat biztanleen artean sortu daiteken eten hori gainditzeko aleginak egiten ditugu. Ez dugu aztu behar, herri txiki dauzkaten zailtasunak direla medio, arriskua dagoela Gipuzkoan eta Euskal Herri osoan baita ere, lehen eta bigarren mailako hiritarrak egoteko. Herri txikietakoek, azpiegitura ikuspegitik zailtasun eta ahuldade importantea dauzkatelako. Guk inzidentzi berezia emango digu, alde batetik, zuntz optikoaren inguruan, adibidez zuntz optikoa edatzea nahi genuke lurralde osoan,
ez bakarrik herri txikietara, baizik herri txiki bakoitzean auzoetara eta baserrietara. Gero baita ere sare elektrikoa berritzeko alegina uste dugu importantea dela eta baita ere baserri bideak hobetzea. Ikusten duzuen bezala azpiegituretan egingo dugu alegina lau urte hauetan, hain zuzen ere ikusten dugulako hor dagoela beharrik handiena. Guk programa jarri dugu martxan baita ere izena duena etorkizuna eraikiz eta hor planteatzen dugu ez bakarrik urrengo 10 urtera begira Gipuzkoan zer gertatuko den, baizik zer egin behar dugun urrengo 10 urtetan Gipuzkoan. Eta nik esango nuke herri txikien osasuna indartzea, herri txikiak hemendik aurrera proiektu furte batekin, indartxo batekin aurrera joatea dela guk etorkizunare begira daukagun proiekturik garrantzitsuena eta zaienetakoa. Lehenago esaten zuten, dagoela arrisku bat, pixka bat, dormitorio edo logela bezala gelditzeko herri txiki hauek, eta indar guztia, soziala, harreman sozial guztiak gertatzea herri handiagoetan, eta baiara akoitzean, pixka bat, kabezera bezala dauden herrietan. Nik esango nuke gure alegina dela, guztion alegina dela, prozesu hori gelditzea, eta herri txikietako giroa, herri txikietako bizitza guztion artean indartzea. Bukatzeko aipatuko ditut, bi niretzako ETB dauzkan bi programa politikoetako bat eta kutxunetakoak dira bata herri txiki inpernu handi, umorez jokatzen duena eta ikusten duena herri txikien egoera, askotan ikusten dut eta gomendatzen dizuet. Eta bestea da auzolan, baita ere herri txikietan martxan jartzen dena, eta aipatzen dituena baita ere herri txikietako zera proiektu edo auzolaneko proiektu konkretuak. Hor ikusten da benetan zein den herri txikitako espiritua, eta nik guztiz bat egiten dut berarekin. Ikusten dudalako auzolanen lezio hori edatu barra daukagula gure gizarte osora. Eta herri txikiak zaretela eredu, bai, estruktura soziala eta bere trinkotasuna mantentzeko, eta baita ere, ekimenak elkarrekin aurrera begira jorratzeko. Eta nik uste dut, hori, eredu hori, Gipuzkoa osoan defendatu barra daukagula eta martxan jarri barra daukagula. Eskerrik asko eta ondo joan dadila gaurkoa eta hemendik aurrekoa. Esker.